Egunon, bideo hontan taulei buruz hitz egingo dugu. Eta taulak nola sortzen diren ikusteko lehenengo taula bat zertaz osatuta dagoen jakin beharra daukagu. Hortarako, ikusi beharra daukagu taula bat zutabe eta errenkada edo ilaretaz osatuta dagola. Zutabeak goitik bera ditugun bloke hauek izango lirateke, eta eskuin ezker dauzkagunak errenkadak edo ilarak izango lirateke. Kasu hontan, taula honek 3 zutabe eta 4 errenkada ditu. Bai? Bueno, nola egiten dugu taula berri bat sortu ahal izateko? Taula berri bat sortzeko egin behar dugun gauza bakarra, txertatu, bai? Gehitu egin nahi dugunaz, txertatura joango gera, eta hemen taulan egingo dugu klik. Eta aukeratu beharra daukagu zenbat zutabe, bai? Lehenengo zenbakiak zenbat zutabe esaten digu, eta bigarna zenbat errenkada gehitu nahi ditugun aukeratu beharra daukagu. Kasu honetan, 3 bider 5-koa. Orain, bertan edozein tokitan klik egin ezkero, idatzi egin ahalko dugu. Ba, adibidez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eta 15. Ikusi duzuen bezala, badago aukera klik egiten joateko gelaxka, hauetako kajatxo bakoitzari gelaxka deitzen zaio, gelaxka batetik bestera, edo aukera daukagu ere bai tabulatzaile tekla erabilita batetik bestera joateko. Vale, zer pasatzen da guk hemen 3 zutabe eta 5 errenkada dituen taula bat sortu dugu, baina beste errenkada bat gehiago nahi balin badugu. Bueno, hortarako aski da, eskuineko botoiarekin klik egin, eta hemen txertatu errenkada bat goian edo behan aukeratzea. Errenkada goian aukeratzen balin badugu, hemen jarriko liguke, eta errenkada behian aukeratuko bagendu, gauden gelaxkaren azpian sortuko luke. Zutabeak sortzeko ere modu beran egiten dago. Eskuineko botoiarekin klik, eta txertatu zutabea ezkerrean edo txertatu zutabea eskuinean. Bai? Eta 2 zutabe sortu ditugu. Bueltatu gaitezen aurretikan geneukan taulara, eta ze gauza egin ditzakegu taula batean. Lehenik eta behin, gelaxka baten edo gelaxka baten baino gehiagoren kolore aldatu dezakegu. Hortarako, gelaxkak aukeratu, eta hemengo kubotxoan klik eginda atzeko kolorea aldatuko diogu. Bai? Hemen aukeratu ditzakegu, elementu ezberdinak, eta kuboari sakatuta kolore aldatu. Bestalde, lehen bezala ere, testua aukera daukagu, erdian jarri alizateko, eskuinean jarri alizateko, justifikatzeko, eta hori gelaxka bakoitzan egin ditzakegu, bai? Hau adibidez erdian, eta hemengo hau eskuinean. Zer gehiago egin dezakegu? Gelaxken tamainak aldatu ditzakegu. Hortarako, zutabe bat aukeratuta txikitu egin dezaket. Bai, hemen ikusten duzuen bezala. Edo aukera daukat ere bai, nahi izan ezkero, errenkadak handitzeko. Eta guk nahi ditugun tamainakoak sortzeko. Bai, honekin joango ginateke tamaina ezberdinak ematen. Koloreak aldatzeaz gain eta tamainak aldatzeaz gain, aukera daukagu ere, hemen agertzen zaizkigun marrak edo beraien estiloak aldatu ahal izateko. Lehenik eta behin taula guztia aukeratuko genuke, eta hemen klik eginda ertzaren kolorea aldatu dezakegu. Adibidez, esanez, ertza arroxa jarri nahi dugula, bai, hemengo honekin. Hemengo honekin, ertzaren zabalera zenbatekoa dan jarriko diogu ertz lodiagoa edo finagoa jarri nahi dugu. Eta azkenengo aukera honekin, ertzak marraduna, puntutxoekin edo marra txikitxoekin osatzea nahi dugun jarri dezakegu. Bale? Honekin guztiarekin joango ginateke elementu ezberdinak sortzan. Beste ze aukera daukagu, askotan ikusiko zenuten, adibidez, nik taula batean nahi dudala goian elementu ezberdinak sortu, bai? Imaginatu zazue, badaukagula taula bat, non, adibidez, txertatu taula,
horrelako zeozer, hemen izenak, hemen abizenak jarri nahi ditut, eta hemen Aitor Perez, Mikel Garmendia, Uxue Martinez, eta Iraia Bueno, eta nik hemen batzuetan jarri nahi dudana da, hauek DBH bateko ikasleak direla. Baina gustatuko litzaidake gelaxka handi bat egitea hauekin. Hortarako egin behar dudan gauza bakarra, eskuineko botoiarekin klik egin, eta bateratu gelaxketan klik egitea da. Eta modu hortan, bi gelaxkarekin gelaxka handi bat egiten dut. Azkenik geldituko litzaiguken kontua taula lerrokatzea da, bai? Nola kokatzen dut nik taula hau erdian. Suposatu dezagun taula honek tamaina hau daukala, bai? Txikiagoa sortu dugula. Eta nik taula hau jarri nahi dut orrialdearen erdian. Hortarako, eskuineko botoiarekin klik egingo dut, eta taularen propietatara joango naiz. Propietate hauetan, aukeratu ahalko dut, taulak ezkerrean, erdian edo eskuinean egon behar duen, kasu honetan erdian jartzen baldin badet, hemen kokatuko zait, eskuinean jartzen baldin badet, horrelaxe, bai, taula mugitu dezaket, eta bestalde, aukera daukat ere bai, testua nun kokatuko dudan, bai, ezker eskuin hemen egin dugu, baina aukera daukagu ere bai, vertikalki testua kokatu alizateko. Hortarako, taularen propietateetan, hemen goian, edo aukera daukagu erdian jarri litzateko. Eta modu hortan, berdin du nik ze tamaina emango diodan testuari, berak erdian kokatuko duela. Eta modu berean, aukera daukagu, behan ere kokatu alizateko. Eta hau izango litzateke pixkat taulekin egingo dugunaren laburpena. Txertatu eta bertan taulak sortu, ondoren hemen aukera daukagu, atzeko planoko kolore aldatzeko, ertzaren koloreak aldatzeko, ertzaren zabalera eta ertzaren mota, eta taularen propietateetan sartuta testua nola kokatuko dugun ikus dezakegu.